Espainiako auzitegi gorenak atzo de Miguel auziko zigorrak berretsi ostean, gaur goizean Alfredo de Miguel eta Koldo Otxandiano apartatu egin dituzte erakunde publikoetan zituzten karguetatik. De Miguel Hazi Fundazioan ari zen lanean eta Otxandiano berriz Miñaoko Parke Teknologikoan. Gaur goizean eman agindua bi erakunde horietako kudeatzaileei Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako Ekonomia, Garapen eta Jasangarritasun sailburuak eta bi horiei horren berri eman zaiela ere esan du. Teknologikoari, bai Hazi Fundazioari, bertako gerenteei eta jakin bezain laster eta legeak esaten duen bezala kaleratzea zuzena izango da. Eta baita ere esan beharra dago bi langilei esan zeiela. Ahalik eta azkarren kaleratze hori aurrera eramango dela. Nik uste hori tokatzen zala, orain arte etzan behin betikoa izanikan. Eta diren urteak izan da eta dagoen bezala, nik uste hori tokatzen dela eta hori da agindua. Eta berria izan daitekena da, bi pertsonakin harremanetan jarri dirala gerenteek eta eman dietela berria. Arratsaldeon, Euskal Autonomia Erkidegoan inoiz epaitu den ustelkeria kasurik handiena izan da. Ikerketak 10 urte iraun zuen eta epaiketak urtebete luze. Jaime Tapia epaimahaiburuak 2019ko abenduaren 17an kaleratu zuen sententzia. 26 akusatuetatik 15 zigortu zituen dirua bidegabe erabiltzeagatik, dokumentuak faltsutzea eta influentzia trafikoa leporatuta. Gauzak horrela, erreakzio erreskada eragindu de Miguel auziko azken erabakiak, besteak beste Eusko Jaurlaritzako bozeramaile Bingen Zupiriak hitz egin du esateko Jaurlaritzak orain arte eginez bezala auziarekin lotutako bi langile kaleratuko dituztela, aldi berean ustelkeria gaitzetsi du. Gure gaitzespenik sendoena eta firmeena adierazten dugula Jaurlaritza bezala defendatzen ditugun balore etikoen eta ideologikoen kontrakoak diren gertakizun eta jarduera hauen aurrean. Oposizioaren kritika ere eragin du ebazpenak. Bilduko bozeramaile Unai Urruzunoren esanetan EAJak askoz irmoagoa izan beharko luke de Miguel auzian, haren irudiko gertatzen ari zenaz ez jabetzea ulertzeko zaila baita. Nabarmendu du salatzen ari zirena berretsi duela auzitegiak. Ez da kasu isolatu bat, ez da sagarrustel bat otarre batean izan. Uste dugu gauzak egiteko, politika ulertzeko modu oso batetaz ari garela, modus operandi oso batetaz ari garela, eta honek uste dugu behar duela PNV-ren aldetik ere salaketa irmo bat eta ez orain arte mantendu izan duen epelkerietatik haratago posizionamendu argi bat guzti honekiko. 3 urteko zigorra ezarri diote Iruñeko talde bortxaketako biktimaren datuak zabaldu zituen kazetariari. Besteak beste biktimaren izena abizenak, zenbakia eta etxeko helbidea argitaratu ziren La Tribuna de Cartagena hedabide digitalean. Eta hotza gogortu egingo da asteazken gauean Araban eta segurtasun sailak abisu horia aktibatuko du lurralde horretarako zenbait tokitan izotza eta behe-lainoa egon daitezkelako. Abisu horia gaur gauerdian aktibatuko da eta osteguneko 10 arte egongo da indarrean. Josu Erkorekak zuzendutako sailak ohar batean jakinarazi duenez. Eta Pablo González euskal kazetariak espetxean jarraituko du Polonian. Espetxaldia luzatzeko erabakiaren aurka helegitea jarri zuen haren abokatu Gonzalo Boyek. Baina atzo Poloniako apelazio auzitegiak ebatzi zuen helegite hori baztertzea eta beraz Gonzálezek espetxean jarraituko du. Entzun jarraian, Oiana Goiriena Polonian atxilo den Gonzálezen bikotekidea. Zerogu paiketarako fetxie eltzie, zikeran be,
eta gero otsailen edukiko duen biztarako edo guk espero dugu espetxealdize luzetzeko baldintzak edo argumentu, fiskalak aurkibide zen argumentuek gogortzie. Hau da, berak froga gehiago aurkeztu behar izetie justifikateko, espetxealdizen luzapena justifikateko. Eta gurera bueltan iritsi da txotx denboraldia, oimoduan gaur Astigarragan eman diote hasiera eta 2 urteren ondotik berriz ere zutik dastatu ahal izango da sagardo berria. Egoerak behartuta bestalde 1,25ko igoera izango du bataz beste sagardo botilak. Aurten 2 faktore oso garrantzitsu direla, bat izango litzake udaran eta ez udaran bakarrik izan dugun lehortea, eta bestetikan uzta txikia, ez? 2 urtean behin izaten dugun uzta txikia. Sagar gutxiago alimentatu ditu eta kontzentrazio altuago izango da, sagar bakoitzean horrek ekarriko duna da kolore gehiago, tanino gehiago, gorputz gehiago, baina alde positibo bezala denboran egonkorragoak izango diren sagardoak. Eta igande honetan urtarrileak 15 urtetako gatazkak preso eta senideengan utzitako eta oraindik gainean duten zama doinu zarintzeko jaialdia ospatuko da Etxarri Aranatzen. 8. urtez jarraian izango da urten ere zama doinu zarindu. Etxarri Aranatzen ospatzen den jaialdi bat, nolabait ere salbuespen politika honek sortarazten duen zama guzti hori doinu bidez arintzeko ariketa bat izanen da azken batean igande honetan Etxarri Aranazko kulturetxean izango duguna, eta hortaz, jende guztia oraindik sarrera badaude eta jende guztia animatu nahiko genuke oraindikan, bere ekarpena egiteko eta igandean denok Etxarrin ratotxo goxo bat pasatzeko, aldarrikapenez betetako rato goxo bat. Jaurlaritzak iragarri du De Miguel auziarekin lotutako 2 langile kaleratuko dituztela. Horrez gain, Bingen Zupiria Lakuako bozeramaileak De Miguel auzian frogatutako ustelkeria gaitzetsi du eta EH Bilduk EAJari eskatu dio auziari dagokionez asko zirmoago aritzeko. Edozein kasutan, gobernu bezala errespetatzen dugu, bai bere egunean Gasteizko auzitegiak eta bai orain auzitegi gorenak onartu duten fallo hau, eta onartzen dugu, betetzen dugu, eta bete araziko dugu Jaurlaritzari dagokion neurrian. Uste dugu gauzak egiteko, politika ulertzeko modu oso batetaz ari garela, modus operandi oso batetaz ari garela, eta honek uste dugu behar duela PNV-ren aldetik ere salaketa irmo bat. Zorionez esatia dakagu, jesarritako pena ratifikatu egin dela eta hortik aurrera ez dagoela inungo aitzakirik pertsona horiek sekaten karguan segitzeko. De Miguel kasuak agerian uzten du gauza argi bat. Euskadin badaudela espazio instituzionalak lagunkeritan ibiltzeko eta honekin batera ustelkerirako. Estamos ante el caso PNV, porque aquí estaba metida la mayor parte de la dirección del PNV a la vez, del Araba Buru Batzar. Yo creo que aquí tiene que haber más de una dimisión, tiene que haber explicaciones. Transparentzia gehiago aldarrikatu behar dugu gure kudeaketa publikoan. Esan bezala, Arantxa Tapia sailburuak jakinarazi duenez, ustelkeriagatik zigortutako Alfredo De Miguel eta Koldo Otxandiano burukide ohiak Hazi Fundazioan eta Arabako Parke Teknologikoan zituzten funtzioetatik kanpo utzi dituzte. Kaleratzea betearaziko da Auzitegi Gorenaren epaia jakinarazten denean.
Agindua emana dago, bai parke teknologikoari, Arabako parke teknologikoari, bai Hazi fundazioari, bertako gerenteei, eta jakin bezain laster eta legeak esaten duen bezala, kaleratzea zuzena izango da. Eta baita ere, esan beharra dago, bi langilei esan zeiela. Ahalik eta azkarren kaleratze hori aurrera eramango dela. Jaurlaritzari dagokionez esan dezakegu puntu honetan, arlo honetan behintzat portaera impekablea izan duela. Alde batetik, Ertzaintzaren ikuspuntutik egin beharrekoa egin zelako hasierako ikerketetan eta geroztik epailearen babespean eta fiskaltzaren bultzadarekin egin beharreko ikerketak egin ziren momentuan, ezta? Geroztik gaia auziperatuta egon zenean Eusko Jaurlaritza personatuta egon delako momentu oro prozesu horretan eta argi eta garbi izan zuelako egiaztatzen bazen Eusko Jaurlaritzaren ondeariari eragindako kalterik bazegoen, azken euroaren sentimoa ere eskatuko zela eta hori exigituko zela hori itzultzea eta bere lekuan kokatzea. Bestaldetik, Pablo González kazetariak preso jarraituko du Poloniako auzitegiak haren helegitea baztertu ostean. Otsailaren 28an urtebete beteko da Polonian preso hartu zutenetik. Eta ekonomia arloan pentsio adina 64 urtera handitzea proposatu du Frantziako gobernuak. Zehazki, 2030 arte progresiboki handituko dute adina eta pentsio osoa eskuratzeko 53 urtez lan egin beharko da. Horrez gain, gutxieneko pentsioa 100 euro handituko dute, 1.200 euroraino. Pentsio reformaren kontrako protestak itzuliko dira Ipar Euskal Herrira, izan ere Macronen gobernuak erretiro hartzeko adina 64 urtera igotzea proposatu du, eta pentsio osoa jasotzeko 53 urtez kotizatzea. Horren aurka egiteko Frantziako 8 sindikatu nagusiek grebara deitu dute hilaren 19irako. Elisabeth Borne ministroak aurkeztu zuen proiektuak langileei kalte egiten dietela uste dute lanuztaren editzaileek. Nous l'avons dit, nous voulons préserver notre système de retraite par répartition. C'est-à-dire un système où ceux qui travaillent financent les pensions des retraités. C'est pour le préserver que des majorités de droite comme de gauche ont mené des réformes ces dernières années. Et c'est pour le préserver que nous devons le faire évoluer. Hala, jakitera mandute mobilizazio iraunkorrak egingo dituztela. Protestak lurralde osoan egingo direla iragarri dute Frantziako sindikatutako ordezkariek. Horrela pentsatzekoa da Ipar Euskal Herrian ere egingo direla eta han izango dela lab. Sindikatuek ez ezik alderdiek ere mobilizazioak aurreikusita dituzte Parisko gobernuaren pentsio erreformen aurkako posizioa erakusteko. Bien bitartean eskuina gustura saldu da uste baitu Frantziako gobernuak haien eskaerak erantzun dituela. Beste alderdiak aurka daudenez haien botoa beharrezkoa da erreformak aurrera egin dezan. Eta Petronorreko langile batzordeak mobilizazio egutegi berria abiatu du 2019an iraungitako lan hitzarmenaren negoziazioan presioa egiteko hasteko 3 orduko lanuztea egin dute gaur eta langile batzordeak positiboki baloratu du mobilizazioa. Petronorreko langile batzordeak mobilizazio egutegi berria abiatu du 2019an iraungitako lan hitzarmenaren negoziazioan eragiteko. Ez dugu lortzen akordorik entrepresarekin,
dute hitz egiten nahi gurekin, biltzen gara, baina ez. Duela 8 hilabete hasi zituzten negoziazioak enpresarekin eta dagoeneko 12 bilera egin dituzte, baina ezerezean gelditu dira. Hala, 3 urte daramatzate ituna berritu barik eta hori dela eta soldatak izoztuta dituzte ordutik. Txarto, soldata kongelatuta dago, ez daukagu koberturik, orduan normalean ezin dugu eskatu egunak disfrutatzeko eta gainera 12 ordu askotan sartzen dugu hemen lanean. Eta hori, daukagu goizez, arratsaldez eta gauez batzuk, lanean. Eta gainera, 12 ordu, hori oso gorra da. Bien bitartean berriz, Petronorrek gero eta irabazi gehiago dituela kritikatu dute. Gero eta benefizio gehiago dauka, eta ez duen konpartitu gurekin, beren langirekin. Egoera horretaz nekatuta daude langileak eta gogoratu dute gainera 2021 batean enpresak enplegua aldi baterako erregulatzeko espedientea ezarri zuela. Horrez gain ohartarazi dutenez, lankargak handitzen doazen bitartean plantilla txikitzen doa. Langilea gaude justu. Nekatuta gaude, 3 urte komino barik, eta soldata kongelatuta, eta lan egiten gehiago, ordu gehiago, eta hori, imaginazu, asmazazu, ez da egoera ona guretzak. Bestalde, beste behin ere, Petronorrek grebarako eskubidea urratu duela nabarmendu du langile batzordeak. Txandaka jarruten dute eta lanuztea egiten den tartean, lan egitea egokitzen zaien behargien 95% ezin du greba egin. Eta hitzarmenez 19 greba egunen ostean akordiora iritsi dira Gipuzkoako arropa dendetako langileak eta patronala. Gaur sinatu dute hitzarmena arratsaldeko ordubietan eta 2010-tik 2025erako indarraldia izango du. Bizkaiko metalgintzako 6 langile deklaratzera deitu dituzte 2022ko 11 greba egunen parte hartzeagatik. Atzo deklaratu zuten lehenengoak Bilboko epaitegietan, beste 5ek hurrengo egunetan deklaratuko dute, bihar urtarrilaren 12an Barakaldon eta urtarrilaren 18an Durangon. Bizkaiko metalgintzako protestengatik beste 6 langilek deklaratuko dute epaiaren aurrean ertzaintzak jarritako salaketengatik. Aste artean lehenengoaren txanda izan da eta auzipetuari babesa adierazteko protesta egin dute sektoreko gehiengo sindikalak deituta. Bere eskubideen defentsan eta baita Bizkaiko metalgintzako langile guztien eskubideen defentsan borrokatu duela eta zentzu horretan sostengu osoa eman nahi diogu. Azaroan deklaratu zuena aintzat hartuta, horretara 7 langile daude deituta. Hala sindikatuek kritikatu dutenez, grebak kriminalizatzen ditu Jaurlaritzak eta ertzaintzak impunitate osoz dihardu erabaki politiko batengatik. Erabaki politiko horren helburua da edozein langile borroka kriminalizatzea, eta zentzu horretan PNV eta Enplegu Sailari eskatzen dioguna da alde batetik bertan bera ustea dauden inputazio salaketa eta izun guztiak eta ez heltzea gehiago. Bizkaiko metalgintzaren gatazkaren korapiloa momentuz ez da askatu, urtebete baino gehiago luzatu da gainera. Hala Jaurlaritzaren bitartekaritza eskatu dute gatazkan Komisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek. 11 greba egun eta hainbat protesta ostean, hitzarmen berriaren negoziazioa blokeatuta dagoela azalatu dute sindikatuek eta horregatik premiazkoa ikusten dute lan eta enplegu sailak esku hartzea konponbidea aurkitzeko.
negozioa eta blokeo. Horren ostean guk esaten duguna da Eusko Jaurlaritza ardura bat duela eta ardura horri aurre egin behar diola. Sindikatuek diote negoziazioaren alde egiten dutela, bien bitartean berriz patronalak negoziazioa mespresatzen duela. Hala borrokatzen eta mobilizatzen jarraituko dutela argi dute. Hori bai, ez dituzte greba egun gehiago aipatu. Baina ikusteke dago zein bidea hartzen duten negoziazioek, oraingoz patronalak eta sindikatuek ez dute hitzartu berriro biltzeko egunik. Eta aldi baterako irakasle ikertzaileek 6 urtekoak jaso ahal izateko eskubidea aldarrikatu du LABek EHUn. Irakasle ikertzaileen arteko diskriminazioa salatu du sindikatuak. Iraunkorrak diren irakasle ikertzaileek 6 urtetan zehar garatutako ikerketa merituak ebaluatzeko aukera daukate. Diskriminazioa amaitu! Diskriminazioa amaitu! 6 urtekoak guztiontzako! 6 urtekoak guztiontzako! Guztiontzako! Jaurlaritza! Onartu epaia! Jaurlaritza! Izan ere, EHUko irakasle eta ikertzaileei ukatzen zaie 6 urtekoak eskatzeko aukera. Aldi baterakoak badira. Irakasle eta ikertzaile iraunkorrek eskatu ahal duten bitartean, langile hori, nahiz eta meritu berdinak izan, ukatzen zaie aukera hau. Onartu epaia! Pasaden hilabetean, 2022ko abenduan, aldeko sententzia bat jaso genuen, non aldi baterako irakasle eta ikertzaile kolektibo batzuei 6 urtekoak eskatzeko aukera aitortzen zitzaien. Hala ere, Eusko Jaurlaritzak sententzia hau errekurritu du. Argi dago ez dutela nahi langile guzti hauen lana aitortu nahi ez da ordaindu nahi. Eta gizarte arloan abian da Gipuzkoako txotx denboraldia. Oin moduan gaur Astigarragan eman diote hasiera eta bertan izan da Udane Arbeolankidea. Eta biharko egunarekin ekingo zaio sagardo denboraldiari Araban eta Paul Urquijo film zuzendariak emango dio hasiera Trebiñuko sagardotegian. Gabonen ostean eta urtarrilaren 2. astetik aurrera zabalik izango da Arabako sagardotegien denboraldia. 2023an Arabako 3 sagardotegi nagusiek, hau da Aramaioko Iturrieta sagardotegiak, Azkartzako Trebiñu sagardotegiak eta Kuartango sagardotegiak 60.000 litro sagardo eta sagar zuku inguru ekoitzi dituzte. Sagarra iraietik urrira bitartean bildu ohi da, baina aurten lehortearen eraginez bilketa aurreratu behar izan dute. Aurreko urtean baino 95.000 litro gutxiago bildu dituzte. Hala ere, sagardogile arabarrek nabarmendu dute aurtengo sagarren kalitatea. Ekitaldi berezia antolatu dute denboraldiari hasiera emateko, eta horretarako zinemari eta kulturari keinu bat egin diete. Irati filmaren taldea izango da gonbidatu nagusia. Paul Urquijok eta bere taldeak Arabako sagardoaren denboraldia abiarazteko ardura izango dute. Gauzak horrela neurri murriztailerik gabeko lehenengo denboraldia izango da. 2020an martzoan gelditu zen pandemiagatik. 2021an soilik eguerdian irekitzeko baimena zuten sagardotegiek eta hainbat neurri bete behar zituzten. Eta 2022an denboraldia erabat baldintzatuta zegoen.
Eta kultur sektorerako langabezia sari berezia onartu du Madrilek. Sortzaileek zein teknikariek langabezia jasotzeko egun gutxiago kotizatzea eta pentsioa eta sormen jardunari loturiko ordaina aldi berean kobratzeko aukera onartu ditu, besteak beste. Es un día muy especial. Hay muy pocos países que cuenten con esta protección y España ahora mismo da un paso adelante. Hoy los protagonistas y las protagonistas son las gentes trabajadoras de la cultura. Llevan muchísimos años. Las normas que estamos modificando traen causa de una norma del 85, por tanto llevan muchísimos años movilizándose y reivindicando lo que hoy aprobamos en el Consejo de Ministros, y creo que el día es para ellos y para ellas. Etxarriko sarek eta herriko presoen senide eta lagunek antolatzen duten zama doinuz arindu jaialdiak 8 urte beteko ditu datorren asteburuan. Espetxe politikak sortzen duen sufrimendu eta zama guztia musika bidez arintzeko helburuarekin sortua, ospeta izen handiko musikariak, taldeak eta artistak pasa dira bertatik. Igande honetan urtarrilaren 15ean izango da hitzordua Etxarri Aranatzen. 8. urtez jarraian ospatuko da zama doinuz arindu jaialdia Etxarrin. Urteetako gatazkak preso eta senidengan utzitako eta oraindik gainean duten zama doinuz arintzeko ariketa finean. Entol Sarmientoko Inigo, Nogens, Thatchers, Kerobia, Olaia Inziarte, Jon Maia, Lorelei eta Kalakan taldeek osatzen dute aurtengo kartela. Urtarriak 15ean, igandea Etxarri Aranatzeko kulturretxean 2 sesio egonen dira, lehenbizikoa arratsaldeko 5etan eta bigarrena 7:00 Berriz ere, Euskal Herriko hainbat abeslarik bere ekarpena egingo diote zama doinuz arindu jaialdiari, eta gurean izango dira, gurekin batera doinuz aldarrikatzen eta doinuz esanaz salbuespen neurriekin amaitu behar dugula, eta presoen etxeratze prozesu hori lehenbailen azken bururaino eraman. Dagoeneko Euskal Herrian urte hasierako ekimen erreferentzial bihurtu da Etxarriko sarek eta senide eta lagunek antolatzen duten elkartasun jaialdia. 7 urte hauetan 56 abeslari pasa baitira Etxarriko agertokitik. Izan ere, 2500 biztanleko herri txikian datu adierazgarria bada azkeneko 57 urteetan 15 hilabete soilik egon dela herria preso edo ieslaririk gabe. Gatazkak herria gordin jo duenaren seinale, egun ere oraindik 4 preso ditu Etxarriko herriak. Beraz, urte bat gehiago zama doinuz arintzeko beharrean. Sarrerak 15 eurotan eskuratzeko aukera da Zapatero edo Lekuona tabernetan herrian bertan, edo eta internet bitartez Etxarriko udaletxeko webgunean. Eta Gasteizko Txosnek banda lehiaketaren edizio berriaren izena emateko epea zabaldu dute. 2 urteren ondoren 2022an Txosnak Arabako Unibertsitate kampusera bueltatu ziren. Gasteizko Txosnak urrengo jaietara begira egitasmo berriak prestatzen hasi dira. Eta horien artean bueltan da banda lehiaketaren edizio berria. Aste honetan lehenengo agerraldia egin dute ekimen hau aurkezteko. Banda lehiaketaren helburu nagusia da ez ezagunak diren taldeei agertokira igotzeko aukera ematea. Hori dela eta lehiaketa honetan edonork parte hartu dezake. Horretarako izena eman behar du webgunean. Martxoaren 2 arte epea zabalik izango da. Entramos en el nuevo año, 2023, con la idea de volver a ofrecer un espacio alternativo, creativo, festivo y político desde el movimiento popular gasteiztarro. Una vez más, el objetivo, entre otros, será el de dar una opción encima del escenario a grupos no tan conocidos. Talde bakoitzak gutxienez 3 abesti eta gehienez 5 igo behar dituzte, eta derrigorrez horietako bat euskaraz izan behar da. Horrez gain, argazkiak, bideoklipap edota sare sozialak elkarbanatzeko aukera izango dute. Lehenengo prozesu honen ondoren 8 talde zailkatuko dira, eta martxoaren 9tik 19 bozketa fasea irekiko da.
eta bozketa horretatik 4 talde aterako dira. Horiek lehiatuko dira martxoaren 30ean Jimmy Jazzen antolatu den finalean. Horietako bat publikoak aukeratuko du, beste 3 Gasteizko txosnen epaimaiak, eta finalisten artean gutxienez bat Arabakoa izan behar da, eta batek gutxienez emakumeen presentzia izan behar du. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Jota Martinaren mailu honen zarata kantuarekin agurtuko zaituzte. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek guztiak izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Gero arte.